Horma gris bat eta bi grafiti idazle kolore anitzeko sprayekin armatuta. Esanek eta Isuk euren grafiti estilo eta teknikak uztartuko dituzte. Hirugarren dimentsioko letrak egiten edo, modulatzen eta bar, eta gero normalean beste marrazki batzuk sartzen ditu pizkat muralari laguntzeko. Gama pare batekin edo hiru gama, koloreak baraien artean entonatzen eta modulatzen. Estilo mordo bada, nik gehizien bat wild style edo ditzen dana, estilo salvaje edo esaten dana, eta gehizien erabiltzen dutena sprays esaten da, zatik gaur egun erabiltzen da plantillak bai asko, saiatzen az kolore argixak gehizien bat izaten. Maiderrek argazki batean oinarrituta egiten du lan, Ibaik inspirazioari ematen dio hitza. Euren pintura gauzatzeko modu ezberdinak dituzte, baina grafitia ulertzeko modu berbera. Bizitzeko modu bat eta espresatzeko, atzenean, nik ez dakit bertzotan, ez? Bertzolari bate bertzotan ingotzu, nik marrazten dakit, ikasen egon normal marrazten eta horretxein jarraitzen dut. Grafiti idazleen artean, gure artean, ez dakitolako, ez dakit, agur bat esateko edo. Baita ere, ez dakit, jendeari esan arazteko, hemen di norbait pasadela, no? Kultura hiritar honetan dauden estilo ezberdinen adibide dira. 60ko hamarkadan New Yorken jaio zen diziplina gure artean zabaltzen doan erakusleio. Kalidadiak asko mejoro dauz, gaur egun lehiaketa, grafitiko lehiaketa dauena eta horan, dauk pizto nivela, ja. Eta hori Euskal Herri zen bakarri, eta ez gaila asko, Espainia eta Europa maiak mejoro dau asko. Vandalismotzat jo da urte luzez, baina arte espresio gisa ikus dadin bidea egiten jarraitzen du grafitiak. Oraindik, egon berra bat bezala ikusten dute, Baina, exhibizio eta lehiaketei esker, askoz, edo pizkatu beto ikusten dute, Jendea oitzen ari da gehiago, jendea kalean margosten ikustea, Elekezu vandalismoa, apur bat, trenetatik hasi eta fabrikako pareta asko margotu, ero matxako apur bat zure izena, ez? Gaur egun nik ez do jarraitzen ja hori hainbeste, eta nahi zeo ditzi apur bat artistikua. Grafiti darle bezala, hobeto esan da, Porque artista hitza azken aldi honetan nahiko matxakatuta ikusten dut, Euskal Herriko grafiti lehiaketaren 2. edizioa jokatuko da asteburu honetan. Grafitia lantzerakoan erabilitako teknika, koloreak eta originaltasuna neurtzen dira. Aurreko 2 urteetan, finalean izan dira Ibai Garai eta Maider Zelada. Maiderrek teknikaren saria irabazi zuen iaz. Euskal Herriko 10 grafiti idazle honenak Tolosan bilduko dira larun batean. Espraya eskuan, horman utziko dute euren sinadura.